ugari izan dira, horietako bat herriak astean zehar Estrasburgon egindako harreman erronda, eta bertan hizketagai nagusienetako bat 187/2006 doktrina izan da, jakin badak izuenez, Europako gizaskudien ausiteiak errefusatu eta legezkan potzatzen duen neurria, eta gaur Euskal Herrian, 60 puntu ez banietan, ehun eta laurogeita hamazazpi/2006 doktrina aplikatuta edo larri gaixo dauden presoen jatorrizko herrietan mobilizazioak burutzen ari gara. Gu hemen eskari oso argi bat gaude beste behin ere, ehun eta laurogeita hamazazpi/2006 doktrina bertan bera geratu behar dela, neurri honek ez duela lekurik Europar Batasunaren baitan, eta berehala amaitu behar dela. Uste du, norabide positiboan urratsak emateko garaia dela. Uste dugu ezinezkoa dela iraganari eta gatazkari iltzatuta dauden neurriak mantentzea edo neurri berriak proposatzea, azken orduetan jakin izan dugun bezala, eta gure mezua euskal jendarteari eta gure konpromisoa da guztion artean konponbidea eta bakea irabaztea. Aipatu dugu aste honetan Josu Etxeberriaren egoerarekin egoera limitera eramanez guztiok galdu egin dugula, borrot handia izan dela guztiontzat, baina gure konpromisoa euskal jendartearekiko bakea, konpromisoa eta gizaren eskubideen errespetua irabaztea da. Eta bide horretan, jendartearen aktibazioa, konpromiso bilketa, ezberdinen arteko harremanak izango dira ardatz nagusia, alde batetik ehun eta laurogeita hamazazpi/2006 doktrinarekin amaitzeko, gaixo dauden presoak askatzeko, uste dugu hori eskaera evidentea dela eta gehiengoak sostengatzen duena, sakabanaketarekin amaitzeko eta azken batean indarrean dagoen espetxe politika amaitzeko eta konponbide eta normalizazio eta bakearen bidean guztiok irabazpen handiak eta irabazpen handiak.